gaurkoan Oiartzun museora hurbildu gara eta kamera aurrean Joajo Jimenez museoko zuzendaria eta Ezpeagoenaga museoko koordinatzailea dauzkagu eta datozen minutuetan zehar Gies Oiartzun bizien jaialdiari buruz hitz egingo dugu, hain zuzen ere, uztaileko hilabetean Irunen ospatzen den ekintza handi horietako bat baita eta beraz elkarrizketarekin hasteko konta eguzue. Gies Oiartzuniz, Irungo udako hitzordu ezinbestekoa da, ez da? Ia da, finkatua dagoen hitzordu bat dela esan dezakegu, ez da? Bai, aurten 10. edizioa ospatuko dugu, beraz, jaialdia badauka bere garapen garrantzitsua, eta oso konten gaude, ze aurtengo programa ere oso aberatsa da, ekimen berriak ere saltu ditu, mantentzen hori bai egituraren jaialdiaren egitura, azkeneko urteetan errakastatsua izan dena, eta bueno, egia esan, goa handik, inazteko goa handik. Bai, kontua da, guretzat museo bezala oso garrantzitsua da, geroz eta gehiago egiten da, rekreazio historikoa, ez bakarrik gauza objektuak ezagutu edo ikusi, baizik eta objektu bizia eman, ez? Eta zer baten horregatik du garrantzia, jaialdi honek festa moduko bat egiten da, ospatzen da erromatar garaian, portuak itxi egiten ziren neguan ezin zen nabigatu, baina, irekitzen zen. Eta guk festa hau lotzen dugu, egiten zen asko zer denago festa hau, baina guk lotzen dugu Carmengo festari, ez? Itxasoari lotutako festa. Eta festa, rekreazio historikoko festa hau, nik uste ari da interrandia hartzen. Pasada pandemia, pasadira horrelako garai, zailak, eta jendeak gogotsu, lehen urtean, jende pila batek ja parte hartzen duen desfilean, aurten eginda jantziak egiteko taller bat, ja pizka bat ohitura hori hartu, ez norbera bere jantzia dauka, bere bakardiakin, familiakin ateratzen da, eta nik uste dut festan hiruan nolabait ezagutzeko erromatar garaia, ez erromatarren abakari, baizik eta beste erromatar garaian bizi zen jendearen bizitza nolakoa zen ezagutzeko aukera paregabea da. Hori da, jaialdiaren batean ekintza asko antolatzen dira, horietako bat nabigeun itxiz izanekoa bada, eta often ekintza hori ahalik eta parte hartzaileagoa egiteko ahalegina egin duzuela ikusi dugu, ezta? Hori larun batean ospatuko da, arratsaldeko uztailak 15ean, arratsaldez, eta nabigeun horrek, leheno ibibide askoz laburragoa zuen, orain ja luzeagoa du, eta nabigeun horretan, desfilatzen dute, badaude, alako legio batzuk, hemen ingurukoak, aurten berriak dauzkagu gainera, eta hauek egiten dute sekulako lana, jantziak eta rekreatzen, eta benetan oso zuhur jokatzen dute, eta ikerketa handia egiten dute jantziek egiteko. Ondoren aurtengo berrikuntza izango da, partaideak daude, aktoreak daude egiten dutenak representazio txiki bat, baina aurtengo berrikuntza izango da, matroi emakume talde bat joango da, desfile hori ere, soldaduak eta legionarioen ondoren, eta herrian zuen garrantzia balorean jartzen, ez? Zegu gure ikuspegitik, askotan aztuta dauzkau emakumeek ze garrantzi zuten gizarte horretan, eta matronak deitzen zaien, ez ziren aurrak jaiotzen laguntzen zuten da, baizik eta ziren herriko emakume boteretsuak edo ospea zuten nahi, eta aurten egingo dugu alako talde bat, sortuko dugu, honen talde bat, nun desfileak aurrean joango direnak, eta irekiko dutena ondoren datozen guztiei. Eta azken batean festa bada, eta festa horretan gonbidatzen dugu mundu guztia parte hartzera, ez, bai. Eskertzekoa da, hiritar guztien parte hartzea, Oiartzun rekreazio elkarteak, orain delotu batzuk hemen osatutakoa, gero eta parte gehiago ditu, baina orokorrean hiritarren parte hartzea eta lanantza profesio hori osatzen eta operan baten eskertzekoa gu Oiartzun museoan, beti
eskertuko dugu beraien laguntza. Ze azkenean, jaialdia ere, hiritarrentzat musuak egiten dituen guztiak bezala ere, hiritarrentzat egiten dugu. Kasu honetan, kalean espatu egiten ditugu ekitaldi hauek, zabaltzen edo helarazten museoko edukinak Oiartzunen nondik-norakoak bestera bateaz, eran ludiko batean, jaia bat da, neurri batean, eta, oso den ezpeak, Oiartzu hiria portu bat zen, eta horregatik, izizi egiten diogu ritual hau, irekitzen navigazioaren garaia edo. Batatuko dut uste ere, guk hemen plazan konbidatzen ditugun talde batzuk. Plaza honetan, zehatzen gara, osatzen, Oiartzuko lanbideak, erromatar garaian zeuden hainbat lanbide, taller, artisau, baita ere saiatzen gara irudikatzen gizartearen, erromatar gizartearen hainbat aspektu, saiatu gara berritzen, erregrazio talde berriak erakartzen, iritarrek ere uditzeko, esperientzia aberatsa baz. Hain zuzen ere, taldeak ere egon bidatzen ditugu, baina beti bilatzen ere azpimarratzea Oiartzuk edo gupre eguen musuak erakusten ditun ondarea. Oiartzu fortua zen, beraz, talde bat ekarri dugu, eraztuzeko zen donako tresnak erabiltzen ziren arrantzarako antzinarroan erromatare garaian. Gainaren hemen gure musuan, irungo Oiartzu musuat, ditugu Oiartzuko arrantzalen tresnak. Edo meategia. Badakigu, aiak fabriko mendian, erromatar garaia, zilarra, burdina, beruna esturatzen zela. Zera izan zen zilarrarekin txamponak. Lola egiten ziren txamponak erromatar garaia. Izango dugu, pertsona batzuk ikasi dutenak, ezagutu dutenak, ze prozedura egiten zituzten txamponak egiteko, eta gure oficina monetari izango dugu. Nola egiten diren txamponak. Eta horren bamean ere, aipatu behar dugu, beste ekintza jendetsu edo arrakasta zuenetako batzuk, izaten direlari zirkuko afaria edo zirku erromatarra hau duten ere errepikatuko direnak, ezta? Izango dugu, San Juan plazan zirkoa, gainera ere, noski, gastronomiaren atalean, estentza oso aberatsa, eketan diba baina, horien artean, afari bat ostiralean gauean, eta egia esan, beste jaialdiaren beste antal garrantzitsua da gastronomia. Izango dugu ere Oiartzu museoan ekitaldi bat, zenbait hitzaldi, garaien erromatar gastronomiani buruz, beraz, jaia, kalean ekitaldiak, baina ez dugu bakarrik hori egiten ere bertu ikidatzen momentuak ere, pixkat itzaldi moduan edo olako momentu txikiak, pixkat sakonago aitzeko gairen batean. Eta kultur programazioaren banean, aipatu behar dugu, horten antzerkia bereziki, garrantzi berezi izango den. Hori izan zen, erromatar gizarteak beti eukizuen garai hartan antzerkiak garrantzi handia zeukan. Hitz egiten da janariaz, hitz egiten da ondo pasatzeaz, hitz egiten da espektakuluaz, baina antzerkiak zeukan bereziki garrantzi oso handia, ekimen sozial bezala. Zineak irekiko du, ekimen kultural hau irekiko du zineak, ostegun arratsaldean, baina larun batean egongo dira, ostegun arratsaldean zine izango da, ostiralean egongo dira Oiartzuko emakumeak monologoak berriz ere ekarriko ditugu, lauak fusian izango dira, Orjunkal plazan, larun batean Meridako antzerkiarekin antzerkia egongo da, Medean, antzeslanan, da koprodukzio bada, eta Kabia teatroak igandean emango du bere badauka erromatar garaian oinarritutako antzeslan bat, eta oso ikuskizun polita, beraz, eukiko dugu
bai hemengo produkzioa, erromatar munduaren ingurukoa, eta baita kanpotik etorriko dena Marta Egilor zuzendariak, berak zuzendutako bako produzio hau, bai. Eta horrekin batera, erakusketa oso interesgarri bat ekarriko dugu gurera. Erakusketan dator Meridako antzerkiarekin dagoen elkarlanari esker. Meridako antzerkiak eta Meridako jaialdiak ez, eta baita Irungo udalak sinatu dute akordio bat, eta akordio honen bidez, pixka bat bi herriak eta bi kultura horiek lotu egiten dira, ez? Garai hartako erromatar garaieko kulturai oso modu diferentea dira, oso leku diferentea dira, han gehiago zegoen, antzoki, enraldoak, hemen agertu ez dana, baina hemen agertu da portua, jok esaten zuen bezala. Orduan portuaren inguruan antolatuko dugu festa hori. Orduan nik uste dut oso garrantzitsua dela antzerkia, guk hori bultzatu nahi dugu, neurri batean egunez, eta hau gonbidatu nahi dugu, ez bakarrik Irungo jendea, baizik eta inguruko jende guztia, planazoa da, etorri Irunera,